Zer ematen digun guri protokoloak eta protokoloaren garapenerako lanketak, hasteko iparra, nolabait, gure sektorean daukagun errealitatea pixkat aztertzeko, sakontasunez begiratzeko tartea hartzea batetik, eta gero hori ordenatuta lehentasunak nondik pasatzen diren egun nola edo nun ikusten ditugun markatzeko lana ekarri digu, eta gero gainera hori gure sektore bereko beste eragile batzuekin edo beste eragile batzuen ekarpenekin lotuta, pixkat norabidea janztea eta gorpuztea, eta hori importantea da gerora lanean jarduteko orduan. Protokoloak eman digu norabide bat, bakarra, ipar bat, non sektorean ari garen eragile guztiok begiratuz elkarrekin bidea egin dezakegun, naiz eta bakoitza bere realitatetik eta bere funtzioetatik abiatuko den. Egia da orain arte, adibidez oso funtsezkoa eta lehentasunezkoa iruditzen zaigun hizkuntza ereduen gainditzea eta eredu orokortu eta murgiltze eredu baten ezarpen hori, jada ezarri dugula lehentasun nagusi bezala, horren ezak eragiten duelako beste gauza askotan. Eta orduan, orain badugu aukera bat, eta de hecho, ari gara, pixka bat ahalegin horretan ja eragile desberdinak bilduta, elkarrekin zan, lan bat burutzen, ez? Norabide edo aldarri horren alde. Guk eman dioguna protokoloari, gure esperientzia, gure ikuspegia, gure bazkide eta gure ikastetxetatik jasotzen duguna, gure ezintasunak ere bai, eta hortik abiatuta pixka bat konponbidea guk non ikusten ditugun, eta zentzu hortan gure ekarpena, xumea, baina besteen ekarpenekin batera aberatsa bilakatu dena azkenengo emaitza ikusita, ez? Eta